Kaixo denoi, hemen Aitzi Bergarmendia booktuber lanetan. Bueno, nik aukeratu eten liburua oso liburu berezia da. Ilustrazio liburu bat da, Beka Tolosak izena du. Dom Campistron ilustratzaile Baxena Farraren liburu bat da, zoragarria da. Dom Campistron ikusi nuen elkarrizketa batean, liburu honi buruz hizketan, eta korrika jokitzen liburua erostera. Merezi du benetan, ilustrazioak ikaragarriak dira, ikusten dezute. Hemen azala bera liluragarria garria da. Nik etxean bertan daukat ja dekorazio gisa zeiz, izugarra iruditzen zait. Eta gero relaturako edo idazteko hartu duen erabakia ere oso pertsonala iruditzen zait. Gerturatzen zaituelako pilo bat bere mundura, ba, badauka eskuz egindako artelanaren zigilu hori eta hori ikaragarri gustatzen zait. Kontatzen du, bera lehenengo aldiz, bueno, hau elkarrezketan ere entzun izan du diot, 16 urterekin maite mindu zela emakume batetaz, eta liburu hau osatu du 2019ko udan elkarrezketatutako 7 pertsonekin. Denak Baxena Farroko gay, bueno, homosexual, lesbiana eta bisexualak. Iruditzen zait, gaur egun gaina, zoritxarrez, inoiz baino beharrezkoagoa den irakurketa bat dela, Beka Tolosak, ba, homofobiaren inguruan hausnarketa sakona eta oso gordina egiten dulako, eta modu oso xamurrean, aldi berean adierazten dulako Domek. Orduan, ba, bueno, nik biziki gomendatuko nizueken irakurketa bada, eta etxeko, ba, hortzen, gaueko mesilan euki beharreko zerbait, Beka Tolosak.